hasiko gara, bai? Puntualitateari helduz. Bueno, eskerrik asko, etorri zaeten hoi, jakin bakigu gaur eguraldi ederra bintzat eguzki atera dela, eta bueno, zaila izaten da, ez? Udaberria batez ere ailegatu denean, leku itxietan sartzea. Baina aitzaki ederra daukagu, Mikel Aion daukagulako gaur gurekin. Jakingo duzuenez, aprilaren 13an, aurreko astean, Arabako diputazioak, foru aldundiak ematen dituen literatur sariak banatu ziren, hemen, areto honetan, gala batean, eta, besteak beste, Mikel Aion suertatu zen irabazle, Ipuin lehiaketan, Ignazio Aldeko Ipuin lehiaketan, Elur Beltza izeneko liburuarekin. Liburua ipuin kontakizun hauxe da, ez? Argitaratu dena. Holan, zuk zure, nik ez dakit, tweet bat zen, edo aipatzen zenuen, ez? Liburu txikia, areto handi batean. Eta horregatik ere eskertzen dugu, gaur etorri den jendea, gozatzeko aukera izango dugu. Oso disperso jarri zarete, baina jakizu ere bai, zuek galderarik baldin badituzue, edo zer gauza, hementxe daukagula Mikel, eta bere baimenaz edo, xeatuko dugula pixkat, ikertuko dugula pixkat zure literaturan, eta zure bizitzan. Posible bada. Mikel Aion ongi etorri, Eskerrik asko. Eta zorionak honengatik. Nor da Mikel Aion? Segurazki etorri baldin bazarete da ezagutzen duzuelako, eta bestelan gehiago ezagutzeko aukera izango dugu. Zaila jartzen duzu, Mikel, egia esateko. Zure gauza asko eta asko inditu Mikelek, baina holako biografia hauetan gero oso gauza gutxi agertzen dira. Edo detaile gutxirekin. Hemen esaten du, Mikel idazlea da, ondo dakigun bezala, horregatik gara gaur hemen, itzultzailea, eta 2015an izan zen zure lehenengo, ez dakit idatzia, edo gutxienez ezagutzera eman zintuen idatzi hori, ez? Ez tiro egin ambulantziai, elkarrek argitaratu zuena, eta Igartza Bekaren ondorioz idatzitakoa. Beste batzuk ere badituzu, Donostia Hiriko Kutxa literatur saria irabazi zuen, zoriontsuak izango izatea aukeratu genuen, hori ipuin liburuarekin, eta, hemen jartzen du, telebista zein antzerkirako hainbat gidoi idatzi ditu, eta egia da, eta gero helduko diogu horri. Bai. Bai, helduko diogu horri, bai. Propaganda pixkat egingo dugu. Gaur, eskuen artean, Elur Beltza, apenas, ez dakit hemen horrela den, baina zuk konfidantza oso neri pasatako dokumentuan, aipatu zenidan 10 orrialdeko ipuin bat zela, hori izan da irabazle izan bezala ipuin lehiaketan, Ignazio Aldekoan ipuin lehiaketan, eta ez dakit, hemengo publikoak irakurtzeko aukerarik izan duen. Bai ala ez dakit, baina zuri esango izut, nik bai irakurri dute, eta nire iritzia daukat, eta nire galderak ere bai. Baina zer da Elur Beltza? Nola sortzen da? Lehenbizi eskerrik asko denoi etortzeagatik, eskerrik asko zuri ere bai, Josune, honetan parte hartzeagatik, eta gidatzeagatik solasalditxo hau. Elur Beltza, ipuin bada, zuk esan duzun bezala, kontakizun bada, kontakizun labur bada. Sortu zen, egia zen, proiektu handiago baten barruan, nolabait, momentu batean nire bizitzan asko interesatzen zitzaidan zirkoa. Eta zirkoaren inguruan, zirkoa oso terreno literaturarako oso emankorra izan daiteken terreno bat iruditzen zait. Baduena hola, igual ikuspegi oso erromantiko batetik, baina, baditu osagai asko, oso interesgarriak gero bihurtzeko edo sortzeko fikzioak, ezta? Zirkoa eta zirkoaren inguruan dagoen bizitza, zirkoko artistak eta, badaude mito asko, gero, segurazki zirkoan lan egitea da, azkenean, ez dakit, fabrika batean lan egitearen nahiko gauzantzekoa azkenean lana da, ez, zirko batean edo fabrika batean, ez da, baina, badu ukitu romantiko bat bai, ez, eta orduan
saiatu nintzen, bueno, egiten alako ariketa bat, biografia asmatu batzuk, zirkoko artisten inguruan, eta zirkoko artista batzuen inguruan. Eta batez ere interesatzen zitzaidan, iruditzen zitzaidalako kuriosoa, nola bukatzen duen artista batek zirko batean. Hau da, zergatik aukeratzen duen zirkoa, nola iristen da zirkoa egitera, ez? Ez baita oso profesio ezaguna edo dena delakoa, ez? Azkenean, artearen munduan, horixe, ez? Dedikatu zaitezke dantzara, behar edo antzerkira, edo igual dira, baina, bueno, orain, berriro bizi berritzen ari da, zirko modernoa eta beste behar badaukitu batzuekin, ez garai batean denoko goratzen ditugun zirko, horiek eskarpa handiekin, eta, bueno, horiek ere bizi berritzen orain euskal zirkoa edo, ez? Bai. Ere badago, eta baina, bueno, interesatzen zitzaidan hori, ez? Hausnartzea edo idaztea, fikzionatzea, nola persona batek bukatu dezakeen, bere ibilbide artistikoa nola bideratu dezakeen zirkora, ez? Eta hor egin nituen, idatzi nituen personaia batzuk, eta, bueno, personaia desberdinak, gogoratzen ditut, gero ez nituen denak garatu, ez? Batzuk bihurtu nituen ipuin, hau, adibidez, ez? Baina beste batzuk garatu ziren, ideia bezala, besterik ez, zegoen gogoratzen dut ekilibrista bat, eta nola iristen zen, hori ez, batean zirko batera, ez? Oso kuriosa zen, horri asmatu nion, alako historio bat, nola, lan elkarrizketa bat egiten zuen ekilibristak, zirkoan sartzeko, eta izango balitz bezala, fabrika batean bezala, baina berazen ekilibrista, ez? Edo, bueno, zuen paiasoak, ere bai, nola ez, klaunak, ez? Eta, bueno, horietako bat zen, ipuin honetako Elurbeltzako protagonista. Eta Elurbeltzako protagonista zan, bueno, magoa, nola baitez. Hau da, bere burua desagertzeko, hori egiten zuen gero zirkoan, ez? Desagertu egiten zen, ez? Bera, orduan zen ilusionista bat edo, ez? Ilusionismoa egiten zuen. Orduan, interesatzen zitzaidan, edo bueno, ez dakit, iruditu zitzaidan oso interesgarria, sortzea historio bat persona honentzat, eta nondik zetorkion, zergatik ikasi zuen magia egiten, non ikasi zuen, ez? Zerk bultzatu zuen persona hau bihurtzera ilusionista, gero desagertzeko, ez da? Eta horre, bueno, lotu nuen nolabait, eta azkenean Elurbeltzan, pentsatzen dut, hori kontatzen dela, ez? Nik uste dut denok sentitu dugula inoiz desioa desagertzeko, ez? Arrazoi batengatik edo bestearengatik, ez? Edo ikustezin bihurtzeko, edo dena delakoa, ez? Momentu batean, igual bolada txar batean gaudelako, edo ikusten dugulako inorkestuela eskaituela ulertzen, edo ez dakit, ez? Mila arrazoi egon daitezke, ez? Orduan, bueno, iruditu zitzaidan polita pentsatzea, persona hori iritsi zela magia egiten ikastera eta desagertzera iritsi zela, nolabait sentimendu horretatik abiatuta, ez? Orduan, bueno. Hau, Mikel, bueno, ez dakit irakurtzen ez duenari, ja dana desbelatu diozu. Kurtso bat. Entzuten ari naiz hori ez, pertsonaiaren arku hori, nondik nora doan, zenolako bizitza daukan, eta klaro, hori dena, zirkoarena ez da kontatzen, ez? Claro, ez da kontatzen hemen, hori da. Historioan. Hori da, bai. Azkenean, horregatik ezen, proiektu handiago baten, ez dakit zer zen proiektu hori, osasun edut ez nintzen inora iritsi, idatzen dituen gauza solte batzuk, ez? Baina, klaro, zirkoarena zegoen hor, baina ez zitzaidan horren beste behar bada, ez proiektu honetan ez zitzaidan horren beste interesatzen, zirkoko historia, zirkoaren inguruko historia asko daude, ez? Baizik eta nola iritsi ziren pertsona horiek zirko bat osatzera edo zirko bat parteatzera. Eta sentimendua ere, bai ez? Ze pertsonaiak hori desagertzeko desio hori badauka ama bat, badauka aita, badauka arreba ere bai, eta bakoitzari esaten die gauza bat, zer eta nolabait ies egiteko,
Nora eta Helsinkira da, doan tokira. Hori da. Bai, azkenean, hori da, ez berak asmatzen ditu gezur batzuk, suposatzen dut ez dagoela, bueno, ipuinetan normalean, niri asko gustatzen zait ipuinak idaztea, bueno, oso polita iruditzen zait, batez ere iruditzen zaidalako, irakurleari, irakurlea asko inplikatu behar duela ipuinetan, ez? Novela batean baino gehiago. Azkenean ipuinetan behar bada kontatzen dira gauza gutxiago, edo kontatzen dira, iradokitzen dira ere gauza asko, ez? Kontatu gabe, azkenean. Eta orduan uzten diozu, irakurleari leku asko uzten diozu, irakurleak ere jolastu dezan, ez? Eta niri hori asko gustatzen zait. Orduan, azkenean, bueno, hemen kontatzen dira gauza batzuk, ez? Eta azkenean personaiak, bueno, eraikitzen du gezurren sare bat bezala, ez? Bere familiari bakoitzari ematen dio bertsio bat, ez? Esaten dio amari gauza bat, aitari beste bat desberdina, bere arrebari nahiko egia esaten dio, baina eta azkenean, bueno, berak egin nahi duena delako ies egin, ez? Bere bizitza horretatik eta nahi du hori ez, bake pixka bat. Eta kuriosa da, aukeratzen du, claro, pentsa dezakegu, bueno, igual joan ziteken magia eskola asko daude munduan, igual joan ziteken leku hurbilago batera, ez? Baina Finlandiara doa, ere bai, bueno, lotzeko horrekin, ez? Finlandiako giro hotz horrekin eta ez geldotasun batekin eta bueno, nik banuen hau dator ere bai beste proiektu batean ipuin musikatu batzuk egiten genituen eta musikari lagun bat Finlandiarra, bibolina jotzen du eta Emilia deitzen da eta oso kuriosoa bueno, bera ona etorri zen, Euskal Herrira etorri zen, dola ja urtetxo batzuk, eta euskara ikasi zuen, berarekin euskaraz hitz egiten dugu, eta oso persona berezia da, eta oso Finlandiarra da. Eta niri asko, egin genituen bolo asko, eta denbora asko pasatu genuen elkarrekin, berarekin, eta oso kuriosoa da, ez dira izango, hau ere, generalidade bada, orokortze bat, betikoa, Finlandiar guztiak ez dira horrelakoak izango, noski, baina berak esaten zuen guk hitz egiten genuenean hitz gehiegi erabiltzen ditugula. Beraiek ez dituztela hainbeste hitz erabiltzen. Esan behar, eta gainera gurekin ala zen, eta batzutan apurra violentoa da, ez? Bai. Guretzat, ze klaro, erantzun bat, zerbait esaten duenean beti, kriston pila bat jantzten dugu guztia, eta hitz asko esaten ditugu, eta berak esaten zuen bai edo ez. Bai. Eta geratzen zen izilik. Ez? Eta egia zen, galdera zen bai edo ez erantzuteko, baina, klaro, zuk igual bai, eta hau egingo duzu ez dakiz ere, eta gustatzaizu egiten baldin badugu, eta berak bai. Bai, nik pertsona bakarra ezagutzen dut, Finlandiakoa, eta horrela erantzuten zuen. Eta netza zen, berandu da, ohera noa. Eta nik, bueno, eta ja, hola, namaitzen ziren, osea, elkarrizketak oso zuzenak dira, ez? Bai, bera oso urduri jartzen zen, horregatik ez zuen ulertzen, ez? Zergatik erabiltzen genituen hainbeste hitz, azken batean, esateko bai, edo banoa, edo ez dakiz zer, ez? Orduan, bueno, badago hor ere bai, zerbait oso poetikoa, ez? Nolabait, hori, nolabait, bueno, gutxiagorekin bizitzea posible dela nolabait, ez? Hitz egiterakoan, eta asko lotzen nuen nik, hori, ez? Desagertzearen kontu horrekin ere bai, ez? Nola hitzak desagertzen doa zen, eta gutxinaka, azkenean gu ere, desagertu egiten garen, ez? Eta horregatik personaiak erabakitzen du, eta, bueno, narrazioan bi momentu daude, gainera, bueno, epai maiak ere hemen gauza batzuk esan zituen, beste unan, eta nik uste dut hori bi erritmo ditu kontakizunak, ez? Bat da hasierakoa, hemen dagoenean, da frenetikoagoa, oso azkar gertatzen zaizkio gauzak, ez? Hau ingo du, eta ama dator, aita dator, eta gero iristen da Helsinkira, eta orduan hor dago txoke bat, ez? Eta dena doa astiroago, ez? Eta elurra dago, ez? Elurra dagoenean hemen gainera askotan izaten duzu elurra, ez? Eta dena doa astiroago ez dela, geldoa, isilago ere bai. Bai.
Ez, eta da alako, hori, oso lotzen duena, desagertzeko oso testu inguru atsegina iruditzen zitzaidan, ez? Edo aproposa azkenean, ez? Bai, ze pixukideak ere, ez? Askoz ditz egiten, edo... Bai, hori da, ez, klaro, bera aradoa, eta bai, orduan, bai. Dena da oso, gainera dena da oso arraroa berarentzat, ez? Honek esaten zigun, Finlandiarrak ere esaten zigun, badutela haiek hitz bat, esateko gauza bat haiek asko egiten dutena. Ez dut gogoratzen hitza zein zen, eta da hemen bere pixukideak egiten duena, eta da etxean, uste duzela, larun batean etxean geratu, barruko arropan edaten, bozka edaten. Eta horretarako Finlandiarrek badute hitz bakar bat hori guztia esateko. Dirudi asko egiten dutela hori, olako herrialde nordikoetan, gainera Finlandian adibidez, ez, alkoholarekin eta arazo handiak dituzte, eta azkenan hori hemen sozializatzen dugu tabernetan, eta baina klaro, etxean eta asko geratzen dira, eta badirudi oso edatuta dagoela, eta arazo handia ere badela, hori jendea bakarri geratzen dena etxean, edaten, eta azkenean, hori ere problema zela, eta hori ere pizka bat agertzen da, ez? Bai, agertzen da. Nik behintzat horrela, irakurle bezala, bakardade sentimendu hori desagertzearena, bai, baina horratzean ere, nik tinte batzuk ere tristeak nola baita aurketzen dituen, ez dakigu ere bai zergatik doan aldentzen den aita eta amaren gandik, zerbait dago hor ere bai, ez, pertsonajean. Ez da kontatzen, ez da esaten argi zer gertatu zaion, zergatik erabaki duen alde egitea, hori ere, uste dute interesgarria iruditzen zitzaidan, lehen esaten nuen horregatik ez azkenan ipuinetan, ez da beharrezkoa dena kontatzea ez, eta polita iruditzen zitzaidan, azkenean irakurleak bete behar duelako ere, utxune batzu bete behar dituelako ez, eta behar bat zuri irudituko zaizu alde induela honengatik, edo ez da honengatik, edo, Eta elur beltza, zergatik, osea, elur txuria, bai, beltza, zer da, zapaltzen dugunean, hartzen duen beste tonalitate metaforiko hori bebai, ez? Norbait dagoenaren urratsa edo hor geratzen delako, edo... Bai, azkenean gero elurrarekin, ezagutzen dugu elurra, ez? Eta hasieran polita da, lur zuria erortzen da, lurra geratzen da zuri, baina, klaro, gero... Badoa segunak pasatzen eta elur hori zikina, ez da polita, ez geratzen da bazterretan, da desatzegina. Azkenean, jolastu nahi nuen bi irudi hoiekin, ez? Egia da, ies egitearen sentimendua edo desagertzearen sentimendua, ez? Momentu batean izan daitekela hasierako elurra bezala, zuria eta polita, eta ni banoa hemendik naskatuta nago guztiarekin, eta banoa munduko beste puntara, eta utziko dut dena atzean, eta paso, eta... Baina egia da, gero hori, eta beste dozer, horri eutzi egin behar zaio, ez? Eta hori da zaila behar bada, ez? Igual hartzen zu momentu batean, gero hartzen zara, bizitzen jarraitu beharra dagoela, behar bada hemen txarto zegoena basoaz beste leku batera, baina han ere txarto egongo da, edo ez, edo arazoa igual zurekin eraman duzu, ez? Pentsatu duzu, hemendik eta dena bukatuko da, baina arazoa zurekin doa, ez? Orduan, egin nahi nuen jolas txiki hori, naiz eta erakargarria izan daiteken hasiera batean, ez? Ideia hori, ies egitearena, desagertzarena, gero azkenean igual ez dela konponbide, ez? Eta bihurtzen dela, belzten dela hasieran zuria zen ideia edo elur hori, edo... Amuan badago, ez? Pertsonaia deskubritzen zoazen einean, karo, kuriositatea ere pizten da, zergatik, ez? Orain kontatu diguzu zirkoarena, baina, karo, gauza horiek ez dakizkigu idazlearekin topatu arte, eta berak desbelatu arte, ez? Nik beti esaten dut, eta tokatzen zaidanean, edo irakurle taldeetara baldin manoa, edo alako hitzaldietan, edo nik beti esaten dut, nik idatzi dudanaren gainean badudala teoria bat. Baina nire teoria beste dozeinena bezain baliogarria da. Hau da, nik idatzi dut, eta nik badakit gutxi gora bera, desmitifikatu dezagun ere idazle lanbidea pizka bat, ez? Nik badakit gutxi, nire ikuspegitik behintzat,
badakit gutxi gora bera, jakina zer kontatu, badakit zer kontatu nahi dudan, hori da gauza bat. Gero beste gauza bat da, zer lortzen dudan kontatzea. Gauza da buruan, ideia asko izan ditzakezu, hau kontatu nahi dut, hau esan nahi dut, baina, klaro, gero hori paper batean jarri behar duzu. Eta hor ja, gauza batzuk alde batetik galtzen dira, eta beste gauza batzuk aldatzen dira bidetik, ez? Niri gertatu, ni batzutan entzuten nien idazle batzuei esaten gauza bat, ez? Eta pentsatzen nuen, hauek zoratuta daude, ez? Eta niri gero gertatu zitzaidan gauza hau, eta da, azten zara idazten, eta niri gertatu zait, eta benetan, esan behar nuen, benetan ez nago zoratuta, baina igual bai. Auskalo. Azten zara idazten personaia bat, eta ni goratzen dut hau idatzen nuen lehenengo novelarekin, Tiro egin ambulantzia novela horretan, gertatu zitzaidala, eta asko izutu nintzen, ez? Eta nolabait, iristen da momentu bat, non personaiak ja badaukan izaera bat, badaukan bizitza bat, igual zuk hasieran pentsatzen zenuena, baino igual inkluso argiagoa edo sendoagoa, inkluso pentsatu ez dituzun detaile batzuk joan dira agertzen, eta bapatean berak hartzen ditu erabaki batzuk, eta ez zuk, idaztu bezala, ez? Idazten badakit, ez begiratu horrela, badakit oso zoroa ematen duela, baina gertatzen da batzu, niri gertatu izan zait, ez? Esatea, orain personaia honek hau esango du, edo hemendik joango da, eta ez du hori, eta personaiak ez du hori esan nahi, edo ez du hori egin nahi. Ja, igual zure buruan zuk zenuen hildoa, edo bilbide bat egingo zuela pertsonaiak, baina gero igual historiak beste... Bai, beste leku batetik eraman du, beste izaera bat hartu du ere bai personaiak, ez? Igual hasieran ez zenuen aurre ikusten, eta bapatean aurkitu da beste personaia batekin, eta eduki dute elkarrizketa bat, eta orduan beste ikusi diozu personaiari beste ñabardura bat, eta orduan, claro, eske orduan ja zindu egin hau, ze esan du hau, orduan, eta da, kuriosoa nola, azkenean, hartzen duten ere, personaiek ere bere bidea, ez? Orduan, gero dago hori, zuk hasieran zenukan ideia, gero idazterakoan hartu duen bidea, eta gero batez ere dago azkenean literatura komunikazioa da, ez? Eta hartzaileak zer hartzen duen, ez? Zuk kontatu duzun horretatik, eta ze bide egiten duen bakoitzak, ez? Orduan, nik uste dut hori dela politena, eta azkenean bai, nik gauza bat kontatu nahi nuen, bide bat ibili nahi nuen, baina gero, bakoitzak irakurri duenean zer iruditu zaion, zer harrapatu duen, nik hasieran buruan neukana, edo nik dituan teoriak bezain baliogarria iruditzen zait behintzat, ez? Gero dago interpretazioa edo nola jasotzen duen bakoitzak, ez? Hori da. Piskat, dana batera, danak aipatu dituzu eta hor pilatzen zaizkin niri galderak, ez? Zure pertsonaiek eta honekin lotuta, ez dute asko hitz eginten nire iritziz, Osea, nik irakurri ditudan zure liburuetan, eta adibide bezala zoriontsuak izatea aukeratu genuen, ez dute asko hitz egiten kanpora, bai berriz beraientzat, ez? Eta zuk aipatzen zenuen, errealitate fikzionatuak pixkat erromantikoa. Holan definituko zenuke zuk zure literaturaren liburu batzuk, ez denak? Bai, niri iruditzen zait, hau, ez dakit, norberari buruz hitz egitea, beti da pizkat lotxagarria, baina... Honetarako etorri zara, Mikel. Bai. Jakin ezazue lotxa pasatzen ari naizela. Benetan. Baina nik beti esaten dudan gauza bada ni poeta naizela. Eta ez dut inoiz poesiarik argitaratu, baina ni idazten, poesia idazten hasi nintzen, oso gazte hasi nintzen idazten, eta Eusko Jaurlaritzak antolatzen zituen, oraindik antolatzen du, Urruzuno lehiaketa, gaztetxoentzako lehiaketa bat, hortik pasatu dira, hori izan da, Euskal idazleen eskola handienetako bat, hortik pasatu dira, gaur egun irakurtzen ditugun euskal idazle gehienak, hortik lehiaketa horretatik pasatutakoa dira gaztetxoak zirenean, ez dakit, orain burura atozkit, Arkaitzkan edo halako asko egon dira hor, eta poesia idazten nuen, bakarrik poesia idazten nuen.
Eta gero, ez dakit zergatik, momentu batean utzi nion poesia idazteari, eta hasi nintzen, hori beste narratiba idazten, ez? Bai luzeagoa, laburragoa, kontakizun moduan, edo dena delakoa. Eta inkluso hasi nintzaion beldurra hartzen poesiari. Beldurra zan dut, esaten nire buruari ja, ez ara kapaz poemak idazteko. Eta izarat, izartu zitzaidan paranoia hori. Baina, gero konturatzen naiz, idazten dudan guztia dela oso poetikoa, ez? Edo ahots oso poetiko batetik, ez? Niri asko kostatzen zait kontatzea, eta asko kostatzen zait aurkitzea, hori, ez? Ondo geratzea idazten dudanean, beti iruditzen zait, txarto geratzen zaizkiala, mugimendu edo akzio aditzak, ez? Ezkenean narrazioetan aditzak oso importanteak dira, eta adjetiboak, gainera, gero eta txarrago ikusita daude adjetiboak, gizajoak nire adjetiboak asko gustatzen zaizkit. Baina, bai, editoreekin... Zenbat eta gehiago, beto, ez? Osa, estatus gehiago, esena ez... Goratzen dut behin editore batek, ekarri zian, emanion eskuizkribua, argitaratu aurretik, eta etorri zen, lehenengo horrian, azpimarratu zizkian adjetibo guztiak. Zan zian, nago ezin da. Kendu adjetiboak. Ze, azkenan, niri, nagusitzen ari den korronte bada, ez? Esaten da, adjetiboak oso txarto zahartzen direla. Bueno... Izan daiteke, Izan daiteke. Edo igual adjetibo bat jartzerako orduan igual ja pixkat baldintzatzen duzu ere bai irakurketa, ez? Bai, eta gero eta moda ere bada, gero eta gehiago hori akzio, ez gerta daitezela gauzak, ez? Bestela, gero eta gehiago gainera, gazteekin ere gero eta gehiago, osea, dena izan behar da azkar, gertatu behar dira gauza asko, bestela galtzen dugu atentzioa, ez? Eta horrelako... hori ez deskribapen luze bat, edo ez zeinetan ez da ezer gertatzen, ez? Paisaia bat deskribatu eta egon ditugu literaturan, euskaraz, gaztelaniaz horrelako deskribapen oso ederrak, ez? Eta biru orrialde deskribatzen, los campos de Castilla, y no sé qué. Hori gaur egun pentsa ezina da, osea, editore batek esaten dizu... Galtzen du abiadura ritmoa, hori da, ez? Interesa azken finean, ez? Bai, hori da, ez? Eta nire asko gustatzen zait, nire adjetiboak asko gustatzen zaizkit, eta azkenean, igual, eta oso txarto, idazten dudanean, joan zen, egin zuen, altxatu zen, eta beti iruditzen zait, falta zaiola zerbait horri, ez? Naiz eta azkenean horrela kontatzen den, ez? Kontakizun bat aditzekin egiten du aurrera, ez? Baina ni konturatzen naiz, nire liburuetan, azkenan zuk esaten duzun bezala, idazten ditudan gauzetan, oso gauza gutxi gertatzen direla, eta direla oso, sensorialak, edo oso panoramikoak, edo ez dakit nola esan, ez? Eta azkenean oso gauza gutxi gertatzen dira personaietatik kanpo, ez? Gauza gehienak gertatzen dira, edo gertatzen zaizkie personaiei, zuk esan zenuen bezala, barruan, ez? Eta horregatik egiten ditu alako... Hausnarketak, ez? Hori da, ez? Bakarrizketak barruraka, eta alako zera luzeak asko gustatzen zaizkit, ez? Naiz eta gero, kanpoan, hori, igual ez da gauza handirik gertatzen, ez? Zan daiteke. Honekin lotuta, urrengo galdera, Mikel, ze aurkeztu zaitugu, idazle, itzultzaile, baina zuk ere idatzi duzu antzerkirako. Ez dakit antzerkirako idatzi duzun, edo zure ipuinak gero baliatu dituzun egokitzeko antzerkirako. Antzerki hori, behintzat nik orain arte ikusi dudana, bai da sensoriala ere bai. Esaten genuen bakarrizketa hauek nolabait gero publikoarengan beste modu batetik, bai belarrietatik, kaskoetatik, hori erabili izan dituzue, bisitak egiten, bisitak, zibilbideak egiten, eta narratzailea hemen ondoan daukazu. Orduan ere galdera da, zure poesia hori, uztartzeko ezinbestekoa duzu edo dituzu arte eszenikoak? Ni arte eszenikoetara iritsi naiz berandu, eta justo nik egiten dakidana, txarragoa la hobeto, hori ez dagoenean modan.
Hau da, testua ez dagoenean modan, iritzi naiz ni arte eszenikoetara, eta nik egiten dakidan gauza bakarra dira testuak. Ez? Hori, hala da. Zer ingo diogu, beti berandu, leku guztietara. Bueno, enago ados, baina ulertzen du sentsazioa, ze bai, nik ere partekatzen dut, nik egiten duenarekin, baina, bai, batzutan modak daude, eta holako gauzak, baina gero beti espresatzeko moduak anitzak dira, eta publikoa ere, bai, orduan, ailegatzen da. Bai, egia zan. Niri asko gustatzen zait, arte eszenikoak, batetik ere, aukera mandidalako, jende zoragarri asko ezagutzeko, beste Josune. Baina asko gustatzen zaitze, azkenean idazle lana, nola esateko, oso bakartia da. Eta azkenean, bueno, zu bakarri zaude, idazten duzu, bai, bidaltzen diozu behar bada norbaiti, irakurri hau, ea zerbitze zaizun, funtzionatzen du, ez du funtzionatzen. Baina azkenean, nolait, zara horren, edo ni sentitu izan naiz horrela, ni ere, igual, pizka bat, periferian, euskal literaturaren periferian nagoelako ere bai, ez? Igual hemen gutxiago, oza, ni laudiokoa naiz, eta ez daukat lagun idazlerik, ez? Bueno, baten bat bai, baina gutxi ez, igual beste leku batean, idazle gehiago daude, eta testuak trukatzen dituzte, baina, bueno, nire zera oso bakarkakoa zen, ez? Eta banuen gogoa ere bai, saiatzeko, edo sorkuntza horiek pizkat konpartitzeko, ez? Ez izateko, egiteko sorkuntza kolektiboago batzuk ere bai, ez? Azkenean, bueno, zuk idazten dituzu gauza batzuk, eta oso polita da, ez? Personaiak gero arte eszenikoetan, ja gorputz bat daukatenean, ahots bat daukatenean, ikustea nola, hori ez, ni beti esaten dut, ez, bi dimentsiotatik nola pasatzen diren 3 dimentsioetara, ez? Batean horri batean dagoen personaia bat, adjetiboekin bakarrik, ez gero badauka gorputz bat, badauka ahots konkretu bat, baitu mugimendu konkretu batzuk, eta orduan hor, beste mundu desberdin bat sortzen da horrekin argi eta garbi. Egia da, hori ez, niri batez ere, bueno, orain, antzerki postdramatikoarekin eta bar, ez, azkenean lehen antzerkiak testua bakarrik zeukan, testua zen garrantzitsuena, funtseskoena, garaiak zorionez, joan dira aldatzen ez, eta testuarekin batera orain, hori ez, beste hainbat lenguaia daude, eszenatoki baten gainean ikusten ditugunak, ez, eta gero eta garrantzi, presentzia, eta inkluso badira obra asko, testuak, edo testurik gabe, edo testuak oso indar gutxi daukana, eta askoz gehiago jolasten den beste gauza batzuekin, ez? Baina, bueno, niri bai, bueno, gustatzen zait, behintzat, bai, egiten dudan antzerkian, bueno, egin ditugu egokitu ipuin batzuk, ez? Zoriontsuak izatea aukeratu genuen ipuin bilduman egin dituen ipuin batzuk, gero egokitu nituen, eszenatoki gainean egiteko, baina batez ere hori ez, jolasten, sentsorialtasun horrekin, ez? Bueno, jendea eramaten, beste terreno batzuetara, sentitzeko gauza pixka desberdinak, eta barez, igual, ez akziozko antzerki bat. Ez, hori justu gainera, ez, estrenatu zenuen 2008an hemen, Gasteizko, bueno, udalak antolatzen duen off-lokal izeneko deialdian, direla antzerki laburrak, 20 minutuko, osea, ipuin hori, zoriontsuak izango gara, ipuintxo hori gero jaso zenuen, holako egia da, estena isil batean, non pertsonaiek beste behin ez zuten hitz egiten, bozgoran, eta publikoak jasotzen zituen euren pentsamenduak eta euren sentimenduak kaskoen bidez. Orduan, hori nik publiko bezala, esango dut, baina egia da, geundela hor taldetxo bat, 20-25 pertsona, aktoreak ikusten oso modu lasaian, eta, bueno, beste modu batez jasotzen duzu, eta, bueno, claro, igual niri ere gustatzen zaidalako hori, baina, etxean irakurritakoari jartzen zenion irudia, ja. Baina ez oso... Ez zuen asko zikintzen, zuk pentsatzen zenuena, edo zuk sentitzen zenuena irakurtzerakoan, ez? Nolabait uztargarria zen. Bai. Bidea egiten zuen. Bai.
Bai, guretzat interesgarriena hor zen, azkenean hori ez, sentiaraztea jendeari, gauza desberdin bat, egia da, antzerki klasikoagoa maite duten jende batek, bai esaten zigun, faltan botatzen zuela aktorek hitz egitea, aktorek ez zuten hitz egiten. Eta orduan, aktoreak entzuten genituen, grabatuta zeuden haien ahotsak, eta entzuten genituen kasko batzuetan, eta ez zuten hitz egiten, eta jendeak bai hori faltan botatzen zuen, aktoreek gero ere brometan esaten zuten, eske zara gutaz fidatzen, eta uste duzu testua txarto esango dugula, eta orduan... Claro, eske hor badago ere zerbait, idatziozun guztia gero maitasuna handiz, baina beste bati eta ez horrela etzen, zezu zuzendari ere izan zara. Bai, orain ari naiz gauzatxo batzuk zuzentzen, eta oso zaila da, eta hau ala da, gidoilaria eta zuzendaria izatea aldi berean ez dizuet gomendatzen. Ze azkenean, normalean nik gidoiak idatzi dituanean antzerkirako eta beste norbaitek zuzendu dituenean egin duen lehenengo gauzan, ipasatu diot gidoia zuzendariari eta zuzendariak izan du, bueno, hau kenduko dugu eta hau kenduko dugu. Azkenean, venga, pin, pizka bat editoreak bezala, venga, honek behar du... Dinamismoa eta gizer, eta egizatzen, vale, baina, klaro, orain oso kurioso izan da, eta orain prestatzen ari gara, publizitate moment, prestatzen ari gara antzeslan bat, maiatzaren 10ean hemen principal antzokian estrenatuko duguna, hau ez da gerra bat, deitzen da, sarrerak salgai dauden, egin bauzue, erosi, eta ibili azkar, ez dira asko geratzen. Ez? Ja, ondo, bai. Principalean, ez? Bai, principalean. Bai, maiatzak 10. Badoa, salmenta, nahiko ondo. Eta hor nik egiten ditut, nik egin dut gidoia eta nik zuzentzen dut. Eta gogorra izan da, ze obra hasieran egin ditugu ja ensaio gehienak, orain falta ezki batzu, baina obra oso luzea zen. Eta moztu egin behar zen. Eta orduan, klaro, ni joan nintzen etzera, gidoiarekin, eta jarri nuen gidoilari jantzia, buzoa. Venga, moztuko dut. Baina gidoilari bezala ezin nuen moztu. Ez que dena beharrezkoa da. Hemen esaten du hau, eta orduan, klaro, hau dago lotuta, gero esango duen honekin, gero, ez que ezin da zer moztu. Ja, hori, eta zuzendari bezala? Klaro, eta orduan esan nuen, gidoilariak ezin du moztu. Orduan, hurrengo ensaioan, egin dezala zuzendariak. Zuzendarian nintzen ere, baina zuzendari bezala. Claro, eta orduan urrengo ensaioan, zuzendari bezala, perspektiba desberdina da, porque, claro, gauza bada zu paperean, baina, claro, ja zuzendari bezala ikusten dituzu aktoreak, ikusten duzu obra, ikusten duzu dinamika, eta hor argiago ikusi nuen, esan nuen, zati hau, kentzen dugu eta zer gertatzen, porque azkenean, igual asko moteltzen du, eta total, hemen esaten dutena, ja, gutxi gora bera, ja esan da dago. Claro, nik hori, oso kuriosa da, baina hori gidoilari bezala, ez nuen ezinezkoa zen, baina geroan bai ikusten duzu, da, psikosis bat, oso... Karo, gainaztuk hori, tentuz eta denboraz idatzitako guztia, gero kentzea hitz bat, ibiltzaren aukeratzen espreski horretarako, ja, bueno, akzioaren bitartez, ez? Igual gauza batzuk kendu eta nola gorputzean ere gertatzen diren, hori... Claro, ezki ikusten duzu, ikusten duzu, bapatean mugitzen da aktorea, eta gero urrengo estenan ere egiten du igual, eta ez hau ja kontatuta dago. Beraz, testu hau guztia ez dugu berriro esango, porque ja aktoreak egiten duen gauza horrekin ja esan da dago. Claro, eta publikoak irakurtzen du hori, mugimendu hori, ez? Hori da, claro, oso desberdina da azkenean, liburu batean agertuko dena, edo argi eta garbi, ez? Azkenean, gero sartzen dira beste zera batzuk. Orduan, niretzate azkenean, arte eszenikoak dira, eta niri hau da gehien gustatzen zaidana, ez? Historio bat sortzean niri asko kostatzen zait, eta gainera uste dut sormena ere mugatua dela nolabait, ez? Ezin zarela egon bizitza osoa sortzen, eta sortzen ideiak ere agortzen dira, ez? Askotan gertatzen da idazleekin, tristea da onartzea, baina urteek aurrera egin ala, bueno, ez guztiek, baina idazle askoren obrak ere, pizka bat, bueno, gainbeheran edo, ez dakit, azten dira apur bat, igual, beste batzuk ez, lortzen dute, nik zer dakit, igual, ez dago zondo, igual, baloratua, ze
novela beltza idazten du, Agatha Christie adibidez, hostia da, ez dakiz mila liburu ditu, eta denak dira nahiko maila honekoak, ez? Osea, eta zatun ostras. Nola lor dezake persona batek, ez? Bueno, niri asko kostatzen zait, eta idazten duanan historia bat, iruditzen zait, gustatzen zait zuku ateratzea, ez? Horregatik ere egin ditugu egokitzapen batzuk, ez? Gero, bueno, liburuan dago, baina gero aparte ikus dezagun, ez? Zelan arnazten duen historia honek eszenatoki baten gainean, eta ikus dezagun ze buelta daukan, eta sakontzen duzu, beti ateratzen dira gauza berriak, eta, bueno... Eta jasotzen duzu ere bai zure aktoren gandik? Osea, ze hau, claro, zure gidoia da, baina pentsatu dut ere nolabait kolektiboki lan egin duzuela, ikusiko duguna hori maiatzaren 10ean, hau ez da gerra bat, bueno, ez dira izango 3 orduan, ez? Nik irakurri nuen hori, ja ez moztu duzu. Ez dira izango 3 ordu, ez dira izango 3 ordu, ez nahi ez dudalako, baizik eta errealidadea ere, hori delako, gero eta gutxiago... Irauten dugu, eserita, zerbait ikusten. Eta azkenean ere, norberak ere izan behar du konstiente, nordeen edo ere publikoarentzat nor zaren, ez? Esan nahi dut igual, baldin badator, Maiorga edo ez dakit nor, ez? Hola, denok antzerkian ezagutzen dugun zera bat, igual esaten duzu, bueno, tipo honi aguantatuko ditut hemen 3 ordu, porque, joder, tipo hau gustatzen zait, ikusitu gauza pila bat, eta bam, ez? Eta esaten duzu, claro, ni ez nahu inor ezagutzen, orduan ezin... Inor ez ezagutzeko, ja, baldin baituzu sarrera gehienak zabalduta, hori asko da. Zorionez. Baina polita da, esaten zenuena azkenean, aktoreak txarto ikusita zaudeten, zuera baza, txarto ikusita esan nahi dut, esango nuke oso gutxi baloratuta dagoela askotan batez ere antzerkiko aktoren lana, ez dakit, oza, como, bueno. Eta azkenean ez da bakarrik, aktorea ere ez da bakarrik egiten duela personaia bat, ikasten ditu testo batzuk, hori ja laletxe da. Eta doa horreta botatzen du, ez? Osea, aktorea sortzaile bada, osea, beti dago sortzen, ez? Estrenatokira igotzen denean, nahiz eta gidoi bat eduki, baina gidoian ez dago oso gauza gutxi idatzita daude egia esan, gidoian oso gauza gutxi. Eta gero gainera batez ere da persona bat jartzen duena, eta niretzat miragarria da, ez? Jartzen duena bere gorputza, bere gorputzarekin, eszenatoki baten gainean, defendatzen duena, ideia bat, kontakizun bat, forma bat, dena delako bat, ez? Eta niretzat oso ederra da, azkenean zelan historiak asko azten diren, eta aktorek zenbat jartzen duten, zenbat ematen duten, da, bueno, ala letxe, Berandu hasi gara honetan, Mikel. Edade batekin hasi gara, eta ja, ez dakit etorkizun askoritako, eta gaina ez dago modan antzerkia, baina, bueno, literatura bai, eta zuke, eta ja promoarekin esan dugu hainbat gauza egin dituela Mikelek, eta poeta badela. Nik hori behitxu, jakin gabe banekien. Osea, zure gauzak irakurrita esaten nuen. Orain ari naiz, beldurrak entzen ari naiz, eta esan dut, venga, idatziko dut poesia. Aber, ez dakit zer aterako den, baina saiatuko naiz. Datarik zerbait argitaratzeko edo? Ez, baina nire buruari esan diot, ja aski da beldur hauekin, eta, bueno, saiatuko naiz, oraindik badakidan primizio daukagu, ja, bakigu orain poesia. Igual ez da inora iritsiko. Urrengo urtean orduan aurkeztuko za Ernestina Txanpurzinera? Igual bai. Auskalo. Gero irabazi edo galdu, ikusiko dugu, baina... Bueno, poesia hori ere, esaten genuen, eta jarraitu zure idazteko moduan, hau ez da gerra bat, maiatzak 10ean esan dugu, baina datorren astean, barkatu, aste honetan? Non bizi gara? Bai, aste honetan, ez da? Ostegunean. Zenbat promo, baina egia da, osea, eingo duzue bunker
izeneko esperientzia sensoriala, unibertsitatean dagoen Hibridalab deitzen da, Hibridalab. Eta hortxe ere musika egongo da, Igor Artzuagaren musika, ez dakite aktore gehiago egongo diren, edo zer nolako esperientzia eskainiko duzuen bunker horretan, sarrera librea da, ez? Bai, hartu behar da gonbidapena, bai, oraindik geratzen dira leku batzu, baina oso gutxi. Ez azkenean guk asko gustatzen zaigu, niri asko gustatzen zait ere bai, lehen esan dudana, ez? Begiratzea historio bati leku desberdinetatik, ez? Eta bunker da, maiatzean, principal antzokian egingo dugun antzeslan horren hitzaurre bat. Da, esperientzia berezi bat, askotan, nik nire buruari galdetzen diot, ez? Antzoki batera noa, ikusten dut obra bat, eta esaten dut. Baina personai hauek lehenago atzo non zeuden, zer ari ziren egiten, nondik datoz, zer gertatu zaie gaurko egunaren aurretik. Gaurko historia honen aurretik, zer gertatu zitzaien, ez? Azkenean, elur beltzan asko interesatzen zait hori, ez dakiz zergatik, eta ez tiro egin ambulantzia ere gutxi gora bera gauza bera da, asko gustatzen zait, ez ikusten dugu pelikula edo momentu gogoan garrienak antzoki batean edo azkenan teoriak hori dio, ez? Kontatu behar duzula momentu bat berezia, ez dena betikoa, ez azkenan betikoa da bizitza eta momentu berezi hori da kontatzen duzuna. Baina nire interesatzen zaizkit beste momentu horiek, ez? Momentu berezira iritsi aurretik zer gertatu zen. Eta egin dugu, esperimentu txiki bat, bunker izena izango duena, eta da kontatuko dugu maiatzean, principalean ikusiko ditugun personaiei aurretik zer gertatu zitzaien, ez? Nola iritsi ziren horra. Eta horretarako, erabiliko ditugu alde batetik, obra horretarako Igor Arzuaga pianistak sortu du soinu banda, eta orduan ikusiko dugu, zuzenean entzungo ditugu kontzertua, piano batean egongo da Igor, eta bera joko ditu, gero, antzeslanean entzungo ditugun pieza batzuk, eta horrez gain, egongo dira aktoreak, eta entzungo dugu, ez beraien ahotik, erabiliko dugu pixkat kaskoen zera hori, entzungo ditugu, aurretik gertatu zitzaizkien gauza batzuk. Eta, azkenean iruditzen zaigu ere, hau egiten dugu pixka bat ere bai, betikoa, ez, antzerkia ere krisian dago, literatura, ezela beti gaude krisian, ez leku guztietan gaude krisian. Eta nolait, saiatzeko ere erakartzen jende berria, askotan beldurra ematen du, ez, edo beldurra ematen digu antzokira joatea, adibidez, ez, edo liburu bat hartzea, edo pentsatzen dugu, hori ez da nire lekua, edo hori ez gustatuko, ez. Eta orduan, guztietzen gara gauza txikiagoak egiten, jendea erakartzeko, igual errezagoa da joatea ikuskizun txikitxo batera, eta horrela gero, animatzen zara, eta igual, gero bazoaz principalera, eta, horrela izaten da, ez? Osea, igual denboran iraupen gutxiago dutenak, nik beti esaten diet, laguni, eta 20 minutuko gauza da, osea, eseri eta ikusi bitartean, jazta. Eta ez bazaizu gustatu, pues ez zaizu gustatu, eta gustatu bazaizu, errepikatuko duzu. Hori da nire salmenta estrategia. Salmenta estrategia oso. Horrela egiten du nik. Ze gehiago, bueno, hau, elur beltza, ez dakit ordutegirik daukagun bukatzeko, edo zuek nahi baduzuen zerbait galdetu, nahi baduzue galdetu, igual hemen ari gara bla bla, Osa, edo zen kuriositate, bai? Venga, Enrique, bai, bota. Mikel, esan duzu, poeta zarela, poesia Momentos, hori da. Hemen gaudea, zuzen ere sari prestigioso bat ikabazituzulako, eskerrik asko gurtzi. Eta gidoilari eta zuzendari antzerkian, eta nire galdera da, bi galdera ditut. Antzerkitarako idazten diren hauek, argitara ematen dira, hoi alde batetik, imaginatzen dute ez dakite Euskal Herri mailan alakorik argitaratuko duen sororik egongo den, ez dut uste. Eta beste galdera da, gidoilari modun,
zinemarako edo komikietarako ausartu zara, aukere esan duzu, gustatuko litzaizuke, bueno, hortik, abertze... Ba, gidoiak oso zera polita da, hori, niri asko irakurtzen dut antzerkia. Asko gustatzen zait antzerkia irakurtzea. Ez da, hau ere, bueno, jendeari oso arraroa egiten zaio, beti antzerkia ikusi dugu antzokian, baina nik gomendatzen dizuet, oso esperientzia polita da antzerkia irakurtzea ze gainera, beramaten zaitu, bueno, niri gustatzen zaidalako lehen esan dizuen, nire irakurle aktiboak gustatzen zaizkit, ez? Eta antzerkia irakurtzea da fantastiko, porque imaginatu behar duzu, bai, ezke dago prestatuta gainera, horretarako, zuk imaginatzeko, zuk jarri behar diozu, ze eskatzen dizu, hemen personaia badago, orduan, zuk bai ala bai imaginatu behar duzu, nolakoa izango den, non egongo den, ze leku egongo den, eta oso polita da, nire asko gustatzen zait. Eta egia da, hemen Euskal Herrian oso gutxi, euskeraz oso gutxi, baina orain animatu dira, duela urtetxo batzuk, ja, Susa argitaletzea, hasi da Ganbilla deitzen da, eta hor argitaratzen dute, testu bat edo bi urtean, ez da asko, bi, hiru, bueno, segun urtea, ez da asko, baina polita da, nik uste dut dela ezinbestekoa, ze azkenean, klaro, antzerkia da oso gauza efimeroa, ikusten duzu badoa, baina, klaro, ostras, hor sortzen da ondare bat, eta ondare hori ere gorde behar da, azkenean, hemen ere, liburutegiaen lana ere hori da, azkenean, ondare hori dena ezinbestekoa batetik hori, kultur nortasunerako, baina baita ere, adibidez, antzerkiaren kasuan, zenbat eta zenbat antzerki eskola dauden, gero behar dituztenak testuak ikasleekin lantzeko, eta euskeraz oso gutxi daude, baina orain gero eta gehiago, eta Susaren beraiek esaten dute, dirua galtzen dute azkenean, edo instituzioek azkenean lagundu behar dute diruz, eta ez da rentablea, baina herri bezala, kultura bezala, nik uste dut da super ezinbestekoa, hori egitea. Hori egiten dute batera Euskal Herriko antzerkizale elkartearen, eta bai, hori da, EASek hasieran hasi zen bere kabuz ateratzen liburu batzu, baina gero Susa animatu zen, eta orduan Susaren egituraren bitartez, ateratzen dituzte, eta da lan bat, ezinbestekoa, eta, nire asmoa bai da, hau ez da gerra bat, ingo duguna hemen, nire asmoa bai da, gero, saiatzea argitaratzen ere bai, azkenean, hori, testua, igual badaude beste obra batzuk, zailagoa dena, lehen komentatu du, igual testu gutxiago daukate, edo gehiago da improvisazioa, baina hemen testua dauka pisu handia, orduan, nire gustatuko litzaiake argitaratza, ze azkenean da hori, kuriosoa da, ere bai, nola adibidez soinu banda sortu den pianistak esaten zidan, polita izango litzateke ere bai partiturak argitaratzea, porque hori ere musikarintza, musika da gauza bera, osea, ni begiratzen nion nola, baina hori ez zaino hori interesatzen, baina egia, antzerkiare ez, baina ezke arrazoia dauka, kasu honetan ere bai, osea, gaur egun zorionez gordetzen dira, partiturak, gure historiako partitura, gure horri esker ezagutzen dugu, eta musikan ere da super importante, eta ez dakite lortuko dugun ere bai, baina gustatuko litzaiguke, aunque sea, jaso, geratzen dira idatzita, eta, geratzen dira gordeta, eta beraz irauten dute, nik uste dut oso importantea dela, ondare aldetik oso importantea da, nire ustez hori egitea, eta saiatuko gara, alik eta gehien, hori mantentzen, Eta gero gidoiak, hemen dago, nik idatzi dut, idatzi genuen, egin genuen, ETB-ra entzat, telesail bat, baina, websail bat, orain gazteentzako lako ziren 10 minutuko 6 kapitulo, ziren, eta hori ere, nik idatzi nuen, eta oso esperientzia polita da, nire asko gustatzen zaiter, ikusentzunezkoa beste mundu bada. Desberdina, baina oso polita, gainera jende gehiagoren gana ere iristen dira zure istorioak, eta baina, klaro, hemen betikoa da, azkenean diru kontuak ere badaude tartean, esan edut, oso erreza da, idaztea da merkea, antzerkia egitea ja komplikatzen da, dirua behar duzulako,
Eta ja, zinema, alako kontuetarako, da, bueno, pentsa ezina, nolabait, behar da talde handi bat, behar da babes handia, behar da, eta niri egiten zait oso urruna, baina asko gustatzen zaite, asko disfrutatu dut, gidoiak telebistarako egin genuenean lan hori, asko disfrutatu nuen idazten, gainera hor, nire konfort eremutik pizka bat urrutiago ez, hor bai behar da, gainera, bueno, gogoratzen ditut ETV-koekin genituen bilerak, ez, eta ETV-koak ziren como... Venga, gertatu behar dira gauzak, hor bai, ez, telebistan... Horrekintza, ez, hori bai, gintza, ez, eta, bueno, erronka bat zen niretzat ere bai, ez, idazte horrelako gauza bat, ez, non gertatu behar ziren gauza asko, eta etengabe, eta beti mugimendua, eta ez dakiz zer, eta gero oso polita da ikustea, ez, osea, batez ere antzerkia ere bai, baina igual grabazio batean oraindik filmetarako edo zera honetarako oraindik jende gehiago dago. Claro, bai. Eta da oso polita ikustea makinariak zelan funtzionatzen duen, ez, jende pila bat, eta bakoitzak bere gauza txikia egiten, eta nola batean egiten den gauza bat, super handia. Baina gero bestalde batetik ere, niretzat zen sufrimendu bat ere ikustea, ez dut pentsatu nahi Hollywoodeko pelikula hauetan, ikusten ditugun pelikula hauetan, segundo bakoitzean zenbat diru dagoen. Era pasada bat, baina pasada bat. Porque es que dena, eszenario bat montatzea, karo, gu bakarrik genituen, karo, gu oso pobrea ginen, oso aurrekontu gutxi geneukan, eta ere dirutza bat zen. Baina hiru lokalizazio, lau lokalizazio bakarrik. Hori ere, gidoilari bezala, lehenengo aldia gertatzen zait, ez? Hemen, personaia joan daiteke Helsinkira, 0 euro. Claro, gidoia irazterakoan, produktoreak esan zian lehenengo gauza. Zure personaia bakarrik egon aldira, 3 lekutan. Claro, hori erronka, hori polita, baina polita da, oza, zan edut, bakarrik dituzu 3 leku. Historia bat kontatu behar duzu, lertzen dena, baina bakarrik 3 leku. Eta 3 leku horiek gainera ezin dira izan oso exotikoak, oza, esan nahi du. Bai. Egon daitezela gertu, eta... Eta, klaro, baldin bada holan kanpoaldean, igual, klaro, baldintzatzen du, ez, produkzioa? Kanpoaldean, hasieran kanpoaldean ezin zen gero bai lortu genuen. Euria egiten baizu eta euririk ez du egin behar. Aizea, ez dakiz zer, eguzkia dago, ez dago eguzkia, gaua, gau bat grabatu genuen. Inoiz ez gehiago, izan zen, sufrimendu bat, gau pasa oso bat, claro, itxaron behar duzu, gero itxaron behar duzu ja, bueno, zen sufrimendua, porque, claro, ez ziren ateratzen eszenak moztu berriro, eta ja bazetorren eguna. Osea, bukatu behar zen, porque ja ez zegoen aurrekontu gehiago beste gau batean grabatzeko, eta venga, que ja hasiko da argia, eta orduan izango da, ja ezingo da grabatu. Osea, denbora dirua da, eta... Bai, hori da, ez da, alde batetik da oso estresante izan zen, ni grabazioan ere egon nintzen, hori egunero, azkenean ez egon dirurik, eta egin behar nuen script, bila nintzen klaketarekin, moztu, ez da gizan. Eta holako zerekin ez, eta zen, da mundu bat oso impresionantea, eta hori, eske askotan, ikusten duzuenan pelikula bat, edo hori, batzuetan ni orain gehiago egiten dut, ez, fijatzen naiz, eta igual da, segundu bat, edo minutu bat, baina gutxiago, 30 segundoko estena bat, eta pentsatzen duzu, estena horretan dagoen guztia, erosi dute, esan dut, jarri dute hor, behartzen janaria, behartzen hau, behartzen kotxe bat, behartzen ez dakiz zer, eta hori guztia dago, eta zenbat diru dagoen, 30 segundo bakarrik, eta pentsa, pelikula geroten du 2 ordu. Hau da la leche, ziretza da, soni ostentea naiz, ez dakit, oituta dagoena etzada, baina niri bitzitzean, como, zerako despliegue, bai, beste mundua da. Beste mundua da, baina bueno, eta azkenean, zure literaturarekin ere, ailegatu alizatea, bai oholtzara, bai zinemara, gozada bat da, ez? Nola bai, osea, literaturak berez ja, pixu bat dauka, eta noski balio duela, baina, bueno, tentakulo horiek ere luzatzea, eta zure kasuan horretan zaudela, Mikel, zorionak. Osea, egiten ari zara lan ederra. Eta, ja, amaitzen juteko, kuriositateagatik, Karo, hemen aipatu duzu, zirkoa gustoko duen pertsonaia duzula, baina beste pertsonai batzuk ere zure burutik aritu zirela, ez dakit idatzita dituzun, eta hala balitz, ipuin bildumatxo bat
itxaron behar dugun hemendik X denborara? Ba, ez dakit, bai hasi nintzen idazten, eta idatzi nituen personaia batzuk, gero idatzi nuen ere zirkoaren inguruan historia bat, baina egia da, bueno, ez da oso, ez zen ateratzen zerbait oso, bueno, igual zati batzuk hauek, zati hauek igual bai, zen oso fantastikoa bezala, eta ez dakit, editore batzuekin ere hitz egin nuen, eta esaten zuten, ba, bueno, zirkoa, bai, osea, como, ba, ez idatzi zerbait, ez dakit nola zan, ez? Egunerokotasun, jendeak gehiago ezagutzen duen zerbaiten inguruan, orain gero eta moda, ez? Pizka bat hori dago ere, bai, ez? Igual historio, ez? Ba, hori, bai... Gertukoagoak, bai, eta egunerokotasun handiagokoak, ez? Empatizatzen duzun hori da, horiekin, ez? Bai, eta hau zen, pizka bat oso, bueno, oso berezia, oso sinesten zaila, osea, igual, ba, hori, ez? Oso urruna, ez? Oso desberdina. Eta orduan, bueno, pizka bat abandonatu nuen bide hori, baina nire asko gustatzen zitzaidan, ba, hori, fantasia asko gustatzen zaitez, eta gustatzen zitzaidan asko bide hori, eta ezakit noiz berrartuko dudan, ez? Baina... Ez duk ez duzu kasorik egin behar, ez da kasorik egin behar danari. Bai, baina oso esanekoa gara. Claro, zuk baldin makazu hor grina zirkoaren inguruan idazteko, igual gero kriston bonbazoa eta hemendik urte batzuetara jende guztiak idazten du zirkoari buruz. Izan daiteke. Zeba ez? Izan daiteke. Batek daki, ez? Zuk esan duzu, gure zirkoa izeneko karpa hori Gasteizen egontzen duela 2 urte edo. Kriston arrakasta izan dute. Nik enuen sarrerarik lortu. Eta sekulanen nuke pentsatuko zirkorako gogoa izango nuenik. Baina, bueno, ba, antza... buelta bat eman diote horri, eta beste zerbait egiten dute, eta batek daki. Bai, eta apostu egin zuten zirkoa berriro berreskuratzeko, beste modu batean, euskeraz, ez da gizer, eta kriston arrakasta auki dute, da, oso borita da, bai. Bueno, ba, galderaren bat, bai, baukazu? Venga, ba, galderatxoa, eta ja, jungo gara izten. Buenas tardes, que has dicho lo del circo, que has trabajado, ¿has trabajado con ellos? ¿O te has basado exactamente en películas de circo como El Gran Circo de Charlton Heston o exactamente con Kipling? ¿Sabes? Sí. ¿O te has basado en eso? No he tenido la suerte de trabajar en el circo, pero sí he tenido gente cerca, un buen amigo mío, que es de la cuadrilla de toda la vida, trabajó durante un tiempo en el Circo del Sol. Sí. Y que es un circo como más moderno, ¿no? Más diferente. Él hacía de clown en el Circo del Sol. Pablo Ibarlucea, igual le conocéis. O sea, mi cuadrilla de toda la vida. Bai, kuadriakoa gara. Eta bueno, bera gero zuzendu ditu gauza batzuk, nik indituana. Eta berarekin tuve la suerte de estar con él. Bueno, algunos días ver un poco todo el circo desde dentro, conocer a los artistas y la verdad es que siempre hay, detrás de un artista de circo, siempre hay una vida bastante penosa, apasionante, por un lado, y penosa casi siempre, desgraciadamente, porque es un oficio bastante denigrado y bastante duro, pero siempre hay una historia muy especial que es al final eso, ¿no? Que le ha hecho acabar o llegar o pasar por el circo. Siempre hay algo que te despierta algo muy especial. Bueno, por ejemplo, exactamente a Jesucristo exactamente ahí sí, maltrataba a los animales. Sí, pero bueno, ahora ya no hay animales en los circos. No, ahora ya... Pero ahí maltrataba a sus animales que tenía ahí en el circo. Sí, pues ese circo ya se ha quedado obsoleto, sí. Por suerte. Y otra pregunta, ¿qué te gusta más, el cortometraje o el largometraje? Bueno, son dos... al final es un poco como lo del cuento o la novela, ¿no? O sea, son creo que dos formas un poco diferentes de contar. Lo que pasa es que también la verdad es que no es exactamente lo mismo, porque mucha gente que hace cortometrajes por lo que hemos dicho antes. Porque claro, le gustaría hacer un largometraje seguramente, pero claro, no hay dinero. Eso cuesta un dineral impresionante hacer un largometraje, ¿no?
Pero sí que es verdad que, bueno, sí que es... o sea, sí que son dos géneros diferentes. Al final contar una historia completa en menos tiempo, a mí me resulta más atractiva en el sentido que comentaba antes, ¿no? De que hace que el espectador, en este caso, tome un papel un poco más activo, ¿no? Tiene más huecos que rellenar, tiene más que pensar sobre ese personaje, tanto lo que comentábamos antes, ¿no? ¿Qué le pasó antes? ¿Qué le pasará después? Entonces el cortometraje siempre deja más hueco al espectador, ¿no? En el largometraje siempre está todo como más mascado, en la novela también un poco más mascado, pero bueno, géneros diferentes que, bueno, yo creo que el cortometraje también es verdad que está un poco, se ve como que tienes que hacer, muchas veces pasa con la gente que escribe cuentos también, siempre le preguntan, bueno, ¿y la novela para cuándo, no? Y dices, bueno, pero es que yo igual no quiero escribir novela, ¿no? Y sería bonito que también en el cine pasase eso un poco también, ¿no? Desgraciadamente, lo que hemos dicho antes, ¿no? Igual mucha gente hace cortometrajes, pero realmente lo que quiere hacer es un largo, ¿no? Pero el cortometraje en sí también es un género, igual que lo es el cuento, y no tengo por qué escribir novelas, y no quiero escribir novela, ¿no? Es una mecánica diferente, ¿no? Bueno, las dos cosas tienen su... ¿no? Listo. Saco chapas, kenean, ¿eh? Oie, bueno, ez dakit gustora ibilizaren gurekin, Mikel, gu behintzat zurekin bai. Eta, bueno, amaitzeko, zita bat, hau uste dut zure Twitterreko perfiletik hartu dela, uste dut, eta ez dakit auskatuko dudan ondo, izenak auskatuko ditudan ondo, baina horrela jartzen duzu zure perfilean. Hiltzeko unean, nahiko nituzke niretzat Oates komandatearen adorea, eta Mayakovskiren poetika. Bitartean, bizi, gauzak sortzen ditut Pistifaktoria ideien laborategian. Gomendatzen dizuet, bukatzeko, bi gauza komentatuko izkizuet, usten bai azue. Noski? Batetik, orain dela gutxi, Castillo Suárez, uste dut hemen egon zela, ez da? Orain dela aurreko astean egon zen, ez? Alaska poesia liburua atera du, marabila bada, irakurri, aukera baldin badukazue, oso ederra da. Eta asko hitz egiten du elurraz, eta pixka bat, bueno, uste dut, gero hemen irakurri nituen gauza batzuk, elur beltza idazten duenean oso presente nituenak. Eta oso liburu polita da, oso ederra da. Eta hori elurraz baditu pasarte asko oso politak. Eta personaia horiek, bueno, ez dira personaia, benetakoak dira, bueno, Oates komandantea adibidez, ez, Atxagak idatzi zuen Henry Bengoa inventarium horretan beste marabila bat. Jasota dagoen, bueno, kontakizun batean dago, Mayakovski da poeta errusiar bat izan zen ere sekulako poema oso ederrak idazten zituena. Baina oso kuriosa da, Mayakovski bera kontatzen zuen lehen garai batean bera poeta zen eta bizi zen poemak idaztea Sobiet Batasunean, eta pagatzen zioten poemako lerro bakoitzeko. Segun poemak baldin bazituen 20 lerro, ez dakiz zenbat rublo ordaintzen zizkioten, ez? Bera kontatzen du, ikusten baduzu bere poesia askotan, lerro bakoitzak igual bakarri dauka hitz bat, ez? Egiten zituen lerro asko, azkenean gehiago, jana alizateko, azkenean, ez? Eta oso kuriosa, Mayakovski oso personak gero, bueno, bere buruaz beste egin zuen, eta, bueno, Oates komandantea hil zen Egopolorako Amundsenekin, ez besteekin, ez Scott kapitainaren espedizioa Egopolora izan zen, bueno, desastre bat izan zen, irabazi nahi zioten Amundseni, baina Amundsenek irabazi zuen, berauek bigarren, eta gero bueltan hil egin ziren espedizio honetako gehienak, ez? Eta Oates kapitaina, oso kuriosoa da, berak kontatzen du, ze gero eso es, sí, había bastante pelea. Bai, hori da. Eta hauek hil ziren gehienak, eta jasota geratu da, ez, eskoten, aurkitu zuten eskoten egunerokoan, idatzita, eta da oso esperientzia gogorra irakurtzea, azkenean, hori, ez, esaten dut, beraie badakite, ez, bukaeran jartzen, ez, idazten du eskotek, ez, hil egingo gara, eta naturalak izatea erabaki dugu, aurrera jarraituko dugu, eta bidean hilko gara. Esaten du, ez? Osa, eta Oates komandantea, komandante, ez du zela, komandantea ez, eta batean, egun batean, hil aurretik beraz egoen oso ahul, ez? Zeuden kanpin dendan, eta orduan berak konturatu zen hil egingo zela, eta ez zituen rekursoak gastatu nahi.
besten janaria gastatu nahiz, ez? Eta esan zuen, banoa kanpora paseatzera. Kanpoan zegoen elurte bat, zegoen elurra, ez da gizer, ez? Eta, klaro, kanpin denda, dendatik, ez? Atera zen, eta joan zen hiltzera, ez? Oso fuertea, baina aldi berean da oso ausarta ere bai, ez dakit nola esan, ez? Bera bazekien hil egingo zela, oso txarto zegoela, eta behintzat, utziko izue janaria, eta ni joango naiz, eta utziko izue aurrera jarraitzen naiz, eta gero besteak ere hil egin ziren bidetik. Orduan Henry Bengoa inventariun ere, algo duzu irakurri. Eta promo goratu, maiatzaren 10ean, principal antzokian, edo aldin duzu sarrera hozi, eta gero ekainean, bai, Kaldearten izango zarete, ez? Kaldearten ere beste obra bat, asfaltoaren azpian euria izeneko obra ingo dugu. Ekainaren 10ean, uste dela, larun batean egingo dugu goizean eta gauez. Euria, elurra, bueno, beste egun batean izango dugu fenomeno meteorologikoen inguruan, Mikel Aionekin, poeta, esploratzaile, zuzendari, gidoilari, antzerkigile, zale, eta, bueno, eskerrik asko, eta, bueno, Inazio Aldekoa, ipuin sari banaketan, eskuratu duena, elur beltza ipuinagatik. Mikel Aion, plazer bat, mila esker. Eskerrik asko zuri Josune, eskerrik asko zuek. Mila esker. Etortzearren.